Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo, Zuriñe Hidalgo, eskerrik asko. Bai, zeuei. Gaurkoan Xaloa Telebista Donostira etorri da, zergatik hemen? Momentu honetan hemen bizi naizelako eta parajea ederra dalako, ez? Edo uste nolako, pentsatzen nolako toki polita izan zitekela, elkarrizketa egiteko. Baina zu berez nongoa zara eta nongoa sentitzen zara? Ui, behitu ni Gasteizen jaio nintzen, baino bizitzaia osoa Nafarroan egin dut, Zizur Nagusian. Eta orain Donostin nago bizitzen, ni sentitzen naiz erdi arabarra, erdi nafarra. Ze egia da Gasteizen jaio nintzala eta zentzu horretan arabarra sentitzen naiz, baina ama nafarra da, aman aldetik familiaia osoa nafarra da, Nafarron hasi naiz, ez? Eta orduan sentimendu hori badakat. Orduan dakatanako nahasketa bat, bai. Esa eguzu, Zuriñe Hidalgo, nola aurkeztuko zenuke zure burua? Zuriñe Hidalgo, saltsa guztitan ibiltzea gustatzen zaion pertsona, saltxeroa, bai. Abeslaria zara, bai. Aurkezlea ere, antzesle lanak ere egin dituzu, ezta? Irakaslea. Irakaslea ere, batzutan ahazten zaigu, ezta? Nik normalen esaten dut, ni irakaslea naiz eta momentu hontan aurkezle edo antzesle lanetan ibili, irakaslea naiz eta nire ikasketak horren ingurun egin ditut eta irakasle ere bai sentitzen naiz. Eta urte, zenbat urte dituzu? 26. 26. Gaztea zara, baino txikitako garaietaz hitz egingo dugu orain. Oso ondo. Zertan jolasten zinen? Gauza askotara. Txikitan lagunekin askotan, kalean egoten ginen. Kalea zen gure territorioa. Eta lagunekin dantzak egiten genitxun, asko gustatzen zitzaigun dantza egitea, etxean panpinekin, barbiekin, bai. Garai horretan, bai, gero ze gehiago, dantza. Eta gero nik nekan, gogoan dakat oso txikitatik 4-5 urterekin, gurasoek oparitu zidatela, hor hasi zian esaten, esta chica, esta hija nuestra apunta maneras, ez? Halako radiokaset bat, eta, zuzenukan aukera grabatzeko. Orduan mikro bat zeukan, eta ja mikroaki nik asmatzen nituen nire kantuk, edo eskolako kantuak, edo aurkezpenak egiten nituen, eta hori deskubritu nuen urteetara. Ez nekin altxor hori hortzegoenik, eta duela 3-4 urte, amak ekarri zian, amak eman zian, eta begira. Noratan ibiltzen zinen 4-5 urtekin, ez? Beraz, txikitan bai batzen eukan, olako grina, ez da? Pixkat, bai, argi dago. Txikitako garaiak koloretan oroitzen dituzu, oroitzapen onak dituzu? Bai, oroitzapen politxak. Bai, haurtzaroa, izan zen oso gunoma ginen, beti esaten dut, ez? Ze Gasteizen jaio nintzen, Gasteizen oso denbora gutxi egon ginen, gero Donostira etorri ginen bizitzera 2 urtez, berriz ere Gasteizera itzuli ginen, eta 6 urtekin ja lehen hezkuntza hasi nun Zizur Nagusian. Orduan gogoan dakat, hori beti gora eta bera, eta lagunak hemen eta han, eta eskutitzat batzuekin da besteekin, eta gero ja pixkat Zizur Nagusian finkatu ginen, ez? Eta hor bizi izan naiz duela ia 3 urte arte. Eta eskola garaiak nolakoa zinen, bihurria? Txiki-txikitan nintzen terremoto bat. Ama erotu egiten nuen, aita ere bai,
Baina gero eskola garaian eta 7-8 urtekin, eta pixkat inkluso 11-12, eko lotxatia gauza batzutarako. Nire buruarengan nahiko konfiantza gutxinekan, notak oso normalituak zian, enitzun kriston notak ateratzen, txarrak ere ez, baina nahiko horretan ez. Eta zentzortan ikusi etela gauza askok lagundu diatela nire buruarengan konfiantza hartzen, eta hori pixkat nire burua baloratzen, ikasten, eta nire burua zaintzen eta maitatzen batez ere. Eta 12 urterekin olako lotxatia izan da, nola sortzen da beti zura joteko aukera? Horian askotan nire buruari egiten diotan galdera, ez? Zein momentutan pasa zitzaidan burutik telefonoa hartu eta deitzera, nik ikusi nun telebistan casting bat zegoela, eta, abestea, tantzatzea, antzestea zediala oinarriak bezala, ez? Saio berri bateako. Eta eske, nik hainbeste maite nuen kantatzea, dantzatzea eta antzestea, ez? Tontoan egitea eta etxean hori bai, Ez dakit, enuela bi alditan pentsatu telefonoa hartu, deitu nuen, eta gero esan nien gurasoei, apuntatu nahiz hemen aita, eraman beharko nauz egunen batean Donostira, froga bat egitera. Oin da momentua oraindik ez dakitena, nondik atera nitxun indarrak edo ausardia, ez? Dei hori egiteko. Baina, dei horretatik hasita beste dana etorri da. Eta zelako esperientzia izan zen gero? Potentea. Itzan ikuste hori dela, ez? Potentea. Oso ona, oso aberasgarria, bere gauza onak eta ezain onak eukizitxun, ez? Nik ikasi nun, edo lortu nun ere buruarengan konfiantza bat lortzen. Nik gustoko nuen kantatzea adibidez, baina nik enekin ongi edo gaizki egiten nuen. Nik gustoko nuen punto. Esango nuke, nik neure buruari behintzat zurin ez ondo egiten. Esango niola, ez bere momentuan edo. Ez nun pentsatzen hartuko ninduten nik, ez nun pentsatzen saio aurrera egingo nuenik. Orduan, pixka izan zen, agian ez eta gaizki egiten, edo agian, landu ez gero, hobe egin dezaket, eta agian, bai ez. Eta, mundu horretan ere bai, ikasi nuen abesten holtza baten gainean. Lotxapillo bat kentzen, eta erredikulua egitea behartzen gintuzten, antzerki klasek ematen genitxun, da egin behar nun erridikulu. Eta orduan, nik uste momentu horretan hasi nintzela ja pixkat lotxak gainetik kentzen. Orduan gauza hon asko eta, momentu ez hainonak ere. Azkenen gazte pilo geunden, lehiaketa bat zan, momentu batzutan zuk bozka eman behartzen nuen, jendea kanpora juten zan. Orduan horre presioa zegoen. Presioa zegoen eta zuketzen nun, zure lagunak ziren, zuketzen nun nahi alde egitea, ez? Gero telebistaren munduko beste gauza asko, ume baten begiradatik ikusten dituzunak, eta ulertzen ez dituzunak, eta gaur egun esatezula, klaro, eske ume bat nintzen. Eta orduan 15, 16, 17 urterekin, errebelde izan zinen? Bai, adina, ez? Nik uste izan zala, iazan, zure buru ez ikusten hain ume, ikustezu beste etapa batean, ez da? Beti zuia da umendako, ez? Nire nago beste etapa batean, eta gogoan nituen beste gauza batzuk egiteko. Eta orduan herriko hainbat lagun elkartu, eta musika talde bat sortu genuen. Eta hori izan zen niretzat lehenengo esperientzia, nire kantu propioak idazteko, konposatzeko, eta disko bat atera genuen, kontzertu pilo bat eman genitxun. Orduan izan zen beste etapa bat, ez? Eta garai hauetakoa da hemen daukazun, eskumuturran daukazun tatuajea? Ez. Hauek, 3 dazkat, 3 tatuaje txikitsu, eta nahiko berria dira. Hau duela urte bete edo egin nun, beste bat duela 2, nahiko berriak dira. Antzesle lanak ere egiten dituzu, antzerkirik egin zenuen txikitan? Txikitan bai, antzerki klasea jaso nituen herrian, bai, baina hori oso txikitan, eta niretzat izan zen erronka berria eta potentea, ez? Enintzan ibilia, bai tabla batzuk dazkazu, telebistan egon zarelako baten edo besteen, baina, izan zen erronka bat. Ikasketak aukeratzeko garaian, nola egin zenuen bokazioz, ala beharrez? Bokazioz.
nik bere momentuan 3 ideia neskan buruan. Bata zen Madrilera jutea, arte dramatikoa egitera, apor todas, baina nire musika taldea herrian nun, eta ez nun musika taldea alde batera utzi nahi. Orduan esan nun, ez, hemen gehatuko naiz. Hori izan zen lehenengo erabakia, bale, eta hemen gehatzen naizela, beste 2 ideia edo banezkan buruan. Bata aurrezkuntza, eta bestea psikologia. Eta erabaki nun aurrezkuntza, eta nahiz damutzen, bat ere, ze hori, aurren mundua maite dut, hezkuntzaren mundua ere bai, sekulako garrantzia dakan arloa dela pentsatzen dut, eta aurrezkuntza egitea erabaki nun, hor Iruñan bertan, unibertsitate publikoan, eta gustora. Lan ezberdin asko egiten dituzu, ze iritzi duzu, bizi lanairako edo lan egin bizitzeko? Egiten duzun lanak bete behar zaitu, ez? Hori argi dago, niri betetzen nau egite duanak, baino adibidez, musika edo talde bat eukitzea, nik ez hartzen lan bezala, baino ez da hobi bat ere. Da, erdiko lana ez da, ze naiz horretaz bizi, baino aldi beren, lan handia eskatzen duen gauza bada, ez? Horren adibidez, nik uste bai musika behar detela bai edo bai, nire bizitzan egotea. Eta lana ez, lehenengo bizi behar da. Obviamente egin behar dezu lan bizitzeko, ez da? Ze danok behar dugu pas ekonomiko bat, bizi alizateko. Baina ez, lehenengo dago bizitza eta bizitzea, eta egiten duzun lan horrek bizipoza ematen baldin baizu eta gustoko duzun hori lan baten bidartez lortzen baldin baizu, askoz hobe, ez? Argi dago, bokazionara izan behar dela, eta bueno, danak ez dakagula aukera nahi degun horretaz lan egiteko, ni beste arrotan ere ibili naiz eta nintzen hain, ez dakit, ondo sentitzen egiten un horrekin, ez? Edo ez nuen hain gogoko, edo ez ninduen hain beste betetzen. Baina momentuntan esan dezakete betetzen nahuela, eta pozik nahuela. Zure ibilbidean zure gurasoek zer leku izan dute? Garrantzitsua ze txikitatik behar izan dut, euren babesa, ez? Askotan bidaiak egiteko, grabaketak egin alizateko, ez dakin nora juteko, beti eman diate behar duten babesa, maitasuna, animatu naute, beti. Bai egia da, heldu zala momentu bat, gogatzen dut, hasi nintzalean berriz telebistan gauzak egiten, eta aitak esan ziala. Zuri, gogoratu, zu irakaslea zara, eta zentrau zurean, posaketak egin behar baldin badituzu egin, telebistako ez zara honetaz biziko, ez? Eta, bai, honek emango ditu bere programak edo bere momentu, eta gaur da eguna ez, esaten diona, jo, aita, gogatzen duzu esaten zenidanean, enintzela bizi behar telebistaz eta zela komplementu bat bezala, joa, behitu, gaur telebistaz hori da nire lana, telebistaz bizi naiz, eta gainera, emate dit aukera lan honek musikari behar diodan denbora eskaintzeko, ez? Eta, bueno, aita zentzu horretan bai dela gaur egun pixkat ez kuadrikulatuagoa, baino bai ikusten duela, telebistaren mundu oso gora beratsua da. Bueno, orokorrean, arte eszenikoak eta musika eta, bueno, dana, ez? Nahiko gora beratsua da eta gaur hemen zaude, bihar hemen, gaur jendeak ezagutzen zaitu eta miresten zaitu eta biharrez, ez? Orduan ikuste garrantzitsuna da dela horren kontzientzia hartzea eta jakitea, bueno, momentu honetan momentu polit bat ari naiz bizitzen, bihar agian ez da inor nerekin gogoratuko. Baina, bueno, lasai nagoz, badakit beste hori dakatela hor, irakasle lana, eta egunen batean berreskuratuko detela, eta gustu handiz gainera. Eta amak, esate dit, egin nahi dezuna, gozatu egiten dezuna horrekin, ez? Nik argi dakat, egunen batean seme-alabek eukiez gero, esango diodala, nahi dezun hori egin. Zer betetzen zaitu, zer egiten zaitu dizu zoriontsu? Ba, hori egin, ez? Hemen naiz, zurekin esnatzeko, bakarrik, zure itxasoa ikusteko, hemen naiz. Bueno, ni Zurina ezagutzen dut orain dela, denbora asko, 7 urtetatik, bera Gasteiztik etorri zen Zizurrera ikastera eta bizitzera, eta orduztik kuadrillakoa gara eta gaur egunera arte. Gure kasuan, gu
urte bat gutxiago daukagu. Eta berez eskolara heldu zenean ezagutu bai, baina lagunak bezala, igual institutuan hasi ginenean, ez? Arantxa, eta txikitan nolakoa zen Zurine? Bueno, nahiko mugitua, orain bezala egia esan nahiko mugitua. Gustatzen zitzaigun pilo bat, dantzatzea eta ematen genituen arratsalde pilo bat koreografiak egiten, mundu horretan eta nik uste dut hortikan ja hasi zala abesten, betizun parte hartzen eta hoize. Zeuk ere betizun egin zenuen zure saiotxoa, ezta? Koreografiak montatzen genituen denboraldi horretan, aukera izan genuen betizun parte hartzeko eskolan izenean, Erreniega eskolaren izenean, eta horrelako koreografia bat montatu genuen, da aurkeztu ginen, eta finalera pasa ginen, eta egia esan oso esperientzia polita, oso ongi pasa genuen. Eta kuadrillan nolakoa da Zurine? A ber, orain nahiko okupatuta dabil, orduan, tira, beti Donostitik Iruñera, gero ez dakit nora kontzertuan, eta beti azkenean, topatzen garen momentu edo toki erdipuntu batean, elkarrekin egoteko. Baina, Bai, gero ere bai dedikatzen dio ez denbora lagunei, gainera Zurinen eretzako da oso pasionala, oso sartzen zaiola hola herri min hori eta lagunekin egoteko behar hori eta WhatsAppean beti dago kaka ematen noiz elkartuko gara eta noiz egongo gara, eta... Pertsona oso okupatua da, oso konpromiso asko hartzen ditu, bai hala ere beti ateratzen du denbora gurekin egoteko hori egia da. Eta elkartzen garenean, una mariloka esango nuke ni. Beti parrez, rollo honez, energia askorekin. Momentu txarrak dauzkare bai, denok bezala, horretarako gaude lagunak ere bai. Uste duzue ospetsu egiteak Zurine aldatu egin duela nola bait? Ez. Ni nire ustez pertsona bezala ez. Nire ustez da nahiko umila, inoiz ez diot ikusi olako jarrera bat famatua izateagatik, baina igual batzutan bai mugatzen duela, hori azkenean mundu guztiak ezagutzen du. Bera oso autentika da, eta bai aldatu egin duena agian bada bere kanpoko jendeari begira, ez? Azkenean figura publiko bat da, eta hori jende guztiak ezagutzen du, baina gurekin betiko Zurine da, guretzat Zurine. Orduan zer, parrandera alda Zurine? Oso! Segun, mistoia altua dago, baina bai. Eta Zurine irakasle bezala nolakoa dela uste duzue? Nik uste dut bere lana ere bai, asko gustatzen zaiola eta haur txikiekin egotea asko gustatzen zaio. Orduan nik uste dut barrutikan ateratzen zaion gauza dela, bere esentzia da. Orduan nik uste dut disfrutatzen duela, hori bakarrik, hori dakit. Hori badakit, beste guztia ez dakit nolakoa den. Azkenean hori, beti ikusten duenean ume txiki bat beti badago bertan. Orduan, bada, ikusten duzu eta bai. Kanpotik ikusten da umeak maite dituela. Pasada bat. Eta orduan bakarra aukeratu behar balu? Ni momentu honetan uste dut hautatuko zuela igual musika. Baina etorkizun batean ni irakasle bezala ikusten dut. Bere ustez azkenean umeak bere pasioa dira musikarekin batera, baina asko maite ditu eta nire ustez burkatuko duela eskola batean lan egiten seguro. Eta batez ere aukeraren aldetikan, zebera beti esaten du, abestea gustatzen zait, baina honek ez dit ematen jateko. Orduan, beti beste aukera bat izatea eta gainera beste aukera hori gustokoa izatea, oso positiboa da. Orain frogatxo bat. Zurineri galdetu diogu zein den Esianeko bere abesti kutxuna. Zein uste duzu esan duela? Ametsen memoria. Bai. Infinitoarekin. Bai, infinitoarekin. Eta nola zen bestea emakumena Zuzara Gugara. Hori da, Zuzara Gugara. Bai, ni nago. Berdina, Ez, ni izan dut ez. Segun eta diska. Trampa txiki bat egin dizuegu, berak ezin izan du abesti bakarra aukeratu. Bat hautatu. Gezurra. Eta orain bukatzeko bakoitzak erabili hitz bat Zurine deskribatzeko.
Ze zaila, tio. Hori... Energia. Nik esango nuke saltxera. Eta nik, a ber, ze... Eske... Alaia, bai, alaia, baina ez alaia... Ez, beti alaia dagoena, baizik eta berarekin egotea, alaitasun hori transmititzen du badakien pertsona bat da, ez? Malkoak apurtzeko zugandik, irribarreak askatzeko. Zure haurtzaro eta gaztetxo garaian musikan lehen urratsak emanda zenituela ikusi dugu, baina unibertsitatera iristen zara eta zer nolako esperientzia da hori? Ba beste etapa bat, ezta? Lagun berriak ite dituzu. Ez dakit ja heltzen den momentua non nahi dezuna ikasten ari zaren, ez? Ordurarte, ikasgai batzuk bai edo ez, baina kasu horretan heltzen zara momentu batean non hau nahi dut ikasi eta hori xebera iniz ikasten kasu honetan haurrezkuntza, ez? Hori zela nik nahi nuna momentu horretan eta hori egin nun. Eta unibertsitate eta gero lanean hasi zinen irakasle bezala, bai. Eta zer moduz? Egia esan, sekulako sortea eduki nun, ze amaitu eta handi gutxira ordezkapen bat egiteko deitu ninduten, Zangotzako ikastolatik, eta oso ondo. Nik uste ikasketak burutzen ari dituzunean, praktikak heltzen dienan ikusten dezula zer den gela bat, ez? Zer den irakaslearen paperian egotea, zer egin behar dezun, eta hor hasten zara pixkat benetan ikasten, ez? Hor praktikan, eta umeak hor txeukita, ez? Baina emate izu alako errespetu bat, ez? Akazu sentsazioa, ez dakit ezer, ez dakit ongi ingo eten, eta nahi dut ongi egin, ez? Nolakoa zara irakasle bezala, nola saiatzen zara behintzat? Aurrak baino kerrago, ez. Ez, nik beti diot, niretzat oso garrantzitsua dela bokazioa aukitzea, batez ere irakasle izateko, ez? Eta niretzat ehuneko unean bokazionala da. Aurrak maite ditut, uste gure lana kriston garrantzia dakala, ez? Ze ari zara umeak ezten, eta orduan dakazu ardura handia. Eta aldi beren irakasle bezala naiz, oso gertua naiz. Oso maitako horra gustatzen zait, ez? Gertutasuna. Irakasle garaia bukatu zen momentuz, ezta? Bai. Eta zer etorri zen gero? Egia esan, etzan bukatu eta gero etorri zen. Moztu egin zen, bai zeni justo momentu horretan jauntxaratzeko eskolan nengoen, lehen hezkuntzako gela batean, eta deitu ninduten ETB-tik, casting bat egiteko, ezta? Nahi zutela berriz ere aur programazioa itzultzea ETB-ra, gara aspaldin, ez zegoela aurrendako saiorik, eta casting bat egiteko. Zelako proiektu bat zeukaten buruan, eta klaro, momentu horretan, zein godet, ez? Castinga egin godet, ikusiko dut pixkat zer dan, eta gero erabakiko ditut erabaki beharrekoak, eta casting bat zala, nienekin ni hartu behar nindutenik, ez ezerrez. Orduan hori ongi atera zen, proposatu zidaten edo eskini zidaten aukera hori, eta esan nun, bitu, irakasle izateko bizitza osoa dakat. Eta momentu hori egin garrantzitsua edo berezia sentitu nuen ez, aukera dago hemen, berriz ere aur programazioa itzultzeko telebistara, aurrek eukitzeko euren tartetxo hori ez, eta orduan ez nun bi alditan pentsatu. Eta biezko eman nun, eta hori hasi zen garai bateko sorgin txulo. Jaun baruak aspaldin, xederak edatizitin. Jaun baruak aspaldin, xederak edatizitin. Hori izan zen, ez dut ongi gogoratzen nola izan zen, baina berdina saio bat egin behar dugu, nahi dugu nahitugu abeslariak eta abeslari horiek abestea kantu ezberdina. Eta esan bueno, eta hori izan zen pixkat garai bateko horrekin konektatzeko beste eskusa bat, ez? Ze betizutik uste duten nintzela berriz egon berriz agertu telebistan, ez? Oz nuna zerrez egin. Eta kurioso izan zen. Kurioso izan zen, bai. Etzan lehiaketa bat, orduan gustoko nuen, nik argi nuen enengoela lehiaketa batera aurkezteko moduan edo, ez?
Eta hartu nun esperientzia berri bat bezala, beste esperientzia bat bezala. Eta ondo. Hor berez, etzan lehiaketa bat. Baino amaitu zanean, egin zuten alako publikoari bota zioten ia nortzan euren abeslaririk gogokoena eta alako sari bat zegoen. Sari moduko bat. Nien nintzen enterau, baina bueno. Eta saria zen, justo ETB-ko 30 urte bete bat zituen, eta ETB-ren urte hurren hori ospatzeko asmoakin, kantu bat egin bartzuten, bideoklip bat, promoziorako, eta horretan ahotsa jartzea, ez? Eta bideoklip bat grabatzea. Etorri zen, gainean bezala bapatean, eta begira, auta beste, eta bueno, grabatu nuen horre kantua eta bideoklipa, pixkat bombo ukizuna, eta bueno, politia izan zen. Politia eta, ni pozez hartu nuen, noski. Gainera, ETB-en horrelako horren beste lanak eta historiak egin ondoren, Bai, pozik. Bai, pozez hartu nuen, bai. Ezaguna egiten hasten zarela esan dezakegu, eta orduan, nola da lehenengo aldiz norbaitek kalean ezagutzen zaitunean? Claro, kontu hori nik uste txikitatik hartu nuela, bere garaian beti zutaldean geundenean, Euskal Herriko ume pilo batek ezagutzen zintuen, ez? Orduan, nik uste zera hori hartu nuela o jakitia, ez? Ezaguna zarela edo jendeak ezagutzen zaitxula, ez? O telebistan egon zarelako talde batean o dena delakoa, ez? Orduan, nik uste niretzat ona izan da, nik uste ona izan dela, txikitatik barneratzea. Eta txikitatik hartzea, horre adibidez gurasoek eukizuten oso paper garrantzitsua, eta esan zidaten, ez? Telebistan zaude, hau eta beste, baina nahi dugu betiko zurine izatea. Eta, karo, adin horrekin, askotan gertatzen den bezala, eskutatik juten zaizu, ez? Edo igo egiten zera, ez? Eta horre gurasoak egon ziren oso tinko nerekin. Gero junda, ezakit, ja normaltzat hartzen nula, ez? Ez dakit, ez da izan egun batetik bestera heldudan zerbait, ez? Adibidez, esianen sartu edo telebistan hasi eta jendea ezagutzea, ez? Ja, txikitatik hori gutxi gora bera barneratuta nengoenez, ez da izan alako xok bat, ez? Egun batetik bestera etorri eta, ostras, ez dakit nola gestionago hau. Nik uste, zentzu horretan agian ona izan dela edo niri ongi etorri zaidala, txikitatik poliki barneratu izana. Baina nolabait, zure lana errekonozitzea baita ilusia egiten dizu? Bai, noski. Bai, telebistan aritzeagatik, edo talde batean aritzeagatik, abestiagatik, noski, horrek beti ilusio egite dizu. Noski baiet. Irutxuloko Isabel nahiko xeleberra dela, esan dezakegu. Zer dauke berak zurinetik hartuta? Beitu. Azkagu gauza asko aman komunean, eta beste kontu batzutan ez dakagu zer ikusirik, ez? Biak nik uste oso gertuak garela, oso mimosak, maitxagarriak, ez? Leunak, ez dakit, dakagu aldetxo hori, ez? Gero Isabelek adibidez oso goko daka fruta, nik ez zait fruta bat ere gustatzen. Isabel nahiko kirolaria da, zurinek kirola handirik ez du egiten, eta ez zaio asko gustatzen. Biak oso aktiboa dira, halako bizipoza dakate, ez? Alaiak, zentzortan bai. Badazkagu gauza batzuk komunean eta beste batzutan, ez dugu hori ez gaude sintonian edo bezala, ez? Baina, nik uste Isabelek ikasten duela zurinetik eta zurinek ere ikasten duela pixkat Isabeletik, hori ondo dago. Iritsi gara, momentura, orain ezagunago egiten zaituena, Esian proiektua, ezaiguzu nola iritsi zinen? Esian izan zen nik uste kasualitate bat. Bai, izan zen, momentu horretan 2010an izan zen, 2010an abeslari baten bila ari ziren, eta nik garai horretan beste talde bat nuen. Eta kasualitatez, Franek entzun zian kantatzen, halako jaialdi baten, maketa lehiaketa bat irabazi genuen, kasualitatez Fran epaimai horretan zegoen, eta geratu zen pixkan ere hautsakin, eta aurrerantzean bagoratu zen erekin. Eta justo herrian, Zizurren, lagun bat komunian dakagu, berak nire telefonoa eskatu zion,
Ni deitu, proba iteko, eta bueno, proba bat bestera eraman zuen, eta hola, sartu arte. Dirudiz ere izten eukituzula askotan horrelakoak, ez da? ETB-ek deitu eta nahi dugu saio bat egin, Franek deitu eta... Bai, askotan esate duzu, ez? Zein puntura arte, ez dakit, zuk erakartzen dituzun gauzak, kasualitatea den, ez den kasualitatea, ez? Horrela gertatu bartzen eta listo. Ez dakizu, baino egia esan dana izan diela kasualitate ederrak, eta gauza batek bestera eraman duela, eta gaur egun arte eta hementxe gaude, ez? Nola da osatuta dagoen talde batean sartzea, abestu guztiak ikastea, jende berria ezagutzea? Egia esan, kanpotik agian eman dezake, ez dakit gogorra bezala edo respetua eman aldula, edo karo nik kasu horretan 3. abeslarian nintzen. Baina nik bakit momentuan, sekulako gogoak neskala lan egiteko, sekulako gogoak proiektu batean hasteko eta nire honena emateko, ez? Orduan hartu nun kriston motivazioekin, oso motibauta nengoen, oso. Lan egiteko kriston gogoekin, hasteko gogoekin, eta garai horretan, karo, unibertsitatean nengoen, 19 urte nezkan, eta bueno, kantu guztik hartu, baina betizune astero ikasi behar nitu niru kantu. Orduan, ja kantuk ikasteko erraztasuna dakat, orduan, aste batean, danak ikasi, kaina sartu eta kontzertuk ematen hasi. Eta orduan izan zen, gogoratzen da izan zela urte bat super kaineroa, baina super polita. Zen eretzat oso garrantzitsua zen, ez da bakarrik talde batean sartzea ez, rollo ona egon behar da, eretzat, familia txiki bat zara, ez? Beste familia bat da taldea, eta garrantzitsua da gure artean rollo ona egotea, eta niretzat ere hori proba bat izan zen. Eta konexio lehenengo momentutik ikusi nuen. Konexioa, indarra eta lako harreman ona, holtza gainean ikusten da, badazutela. Esaigu zuen, txeguetan, zeiten duzuen lana edo barre gehiago? Bietatik daude, ez? Denetari dago, egia da gaur egun ja ez garela lehen ginanak, ez gain gazteak, batzuk aitatxoak dira, aitatxo bat dago taldean. Bakoitza punta batean bizi gara, orduan egia da gaur egun entxeatzera geratzen garenean, juten garela batez ere horretara. Gero kontzertutan beste plan bat da, eta kontzertuena beste errealitate bat da, ez? Eta zen batean behin iten dituzuen txegua? Segun, eta zein dan denboraldia, adibidez orain udan, asteburu eduki ditugu kontzertuk, orduan ez genuen beharre alako entxegu berezirik. Zerrenda aldatuz gero, bai, ez? Zerrenda errepasatzeko, baina zerrenda berdina mantenduz gero, egon gara hilabete oso bat entxeatu gabe, zeiak kontzertuekin bakazu hori entxeatuta, ez? Gero adibidez beste etapa bat da, disko bat grabatzea. Orduan bai, esartu bartzarela astean 2 o 3 lokalean eta kaina. Disko bat grabatzean esan duzu, nola sortzen dira gaiak? Beitu, gure kasuan, Franek egite ditu bere kantuk eta nik neriak. Orduan berak aukeratze ditu bere gaiak, berak letrak idazte ditu, nik ere bai eta konposatu ere bai. Ja eramaten dugu ideia bat, gero ideia horrei guztion artean forma ematen diogu, baina ja ideiak azken aldien eta batez ere azken diska honetan neko definituta eramaten ditugu, ez? Eta gaiak adibidez dira gureak sentitzen ditugun gaiak, esan nahi dut, nik bizi ditudan egoerak, nik bizi ditudan gauzak, edo nire inguruan ikusten ditudan gauzak, nik uste beti dagoela barruan alako behar izan bat, momentu batean, honen inguruan idazteko, ez? Eta horreri heltzen diogu, ez? Horri heldu eta horren inguruan idatzi. Agian momentun baten sentitzen dut ez dakize, hori. Nik uste ez, Franek, ez da nik ere ez dugula inoiz forzatu hori, guazen idaztera ez dakizeren inguruan, ez? Ez dugulako aspaldian egin, ez. Beraz, horren lan biografikoa eginez, zer sentitzen duzu, ikusten duzunen, utxetik diska bat egin dezuela? Kriston lana, ondala, eta ez dakit, nik beti esaten dut diska bat ateratzen dugunean, edo jaiotzen danean, niretzat da erditze bat bezala, ez? Azkenean, ez dakit zenbat, hilabete o inkluso urteak, ez? Lanin eta azkenean hor dakazu emaitza, ez? Orduan da, kriston satisfazioa egia da, behin
jaiotzen dela diska, normalean ezin dugula entzun, niri kostatzen zait entzutea. Ni nahiko kritika naiz nire buruakin eta nahiko exigentea, orduan entzuten dut eta beti gertatu zait, hemen egin behar nun hau, hemen sartu behar nun bestia, ez? Baina da kriston satisfazioa, eukitzea hor, beste disko bat, ez? Esku artean eta hortxe daudela zure kantuk eta beti egon behar diela hor, ez? Esianeko ze kantarekin geratuko zinake, bat aukeratu behar bazenu? Galdera hori askotan egiten diate eta nik beti berdin erantzuten dut. Zuk ezin diozu ama edo aita bati eskatu seme alaba batekin geratzea, ez? Kantu bakoitzak markatzen du nire bizitzako momentu bat, kantu bakoitzak kontatzen du istorio bat, eta danak dira bereziak. Ze normalen ez dut ateratzen kantu bat, ez baldin bada berezia. Orduan, ezin dut bat aukeratu, ze bakoitzak kontatzen du istorio oso pertsonal bat eta bakoitza da berezia niretzat. Orduan, Eta beste norbaiten kanta edo lan aukeratu behar bazenu, ze referentziak dituzu? bai, niri gustatzen zait asko rock metala. Asko. Eta adibidez Euskal Herri mailan asko gustatzen zait Gobernoz taldea. Asko miresten dut, asko gustatzen zait egiten duten musika, Joanen ahotsa, ez, eta ematen dion toke hori. Sorkun adibidez beti izan da referente bat niretzat, txikitatik, gaztetatik. Gaur egun asko entzuten dut Izaki Gardenak, asko gustatzen zait, eta beste estilo bada, ez daka zer ikusirik, baino oso berezia da, ez da? Eta gero beste punta batera juten naiz, eta Rural Zombies edo, ez dakit, gustatzen zait mota askotariko taldeak eta estiloak entzutea. Zuen taldeko karakteristika garrantzitsua da Fran eta zure ahotsa. Baina Fran alde batera utzi behar bazenu egun baterako, zeinekin abestuko zenuke? Edo zein aukeratu dezakezu? Talde baten barruan? Bai. Eske nire ametsa adibidez Sorkunekin kantatzea zan, eta egin nuen, ez? Duela, abenduan, aurreko urteko abenduan atera genuen diska berria eta egin genuelako kontzertu berezi bat. 10 urte Amaika gonbidatu. Eta horrera ekarri genitxun, adibidez Franentzat bere ametsa zan Aitor Gorosabelekin kantatzea. Eta bestu genuen Aitor Gorosabelekin niretzat Sorkun, ez? Eta horretaz gain beste asko. Baina adibidez ez dut sekula bestu Gorka, Urbizurekin adibidez, edo Einaute Lorrieta batekin, Einaute, Kenzazpi niretzat txikitan asko entzuten nun, Kenzazpi eta... Non abestuko duzu, zein herriko plazatan, ea? Non? YouTubeen? Tope YouTubeen. Nirekin abestuko dute. Zurinerekin, esiaren abestuko zure egunen batean. Bai. Ez dakit, edo Bilbora, edo Gernikera, edo joaten direnean. Nolakoa da mikroa utzi eta boligrafa bat hartu, jendea nota jartzeko? Gogorra. Gainera, nik uste momentu horretan ez nengoela prest egin nuena egiteko. Agian gaur bai. Baina momentu horretan asko kostatzen zitzaidan. Ez dakit, ikusten nuen ere burua askotan ez zela gai, ez? 40 urteko pertsona bat epaitzeko. Edo ni baino ez dakit zenbat urte gehiago abesten aritu eta ni epaitzea pertsona hura, ez? Orduan egin zitzaidan gogorra. Bai, asko ikasi nuen eta beti bezala, beti esaten dute, esperientzia berri bat izan zen, horretatik ere ikasi nuen, baino gaur egun lan hori berriz hartuz gero bakit enukela hola jokatuko eta beste zuine bat izango nintzala. Abeslari batean zenbat da jaiotzez eta zenbat da teknika ere? Nik uste dut alde batetik gustoko eduki behar dezula, baina, karo, jende asko gustoko du kantatzea eta ez ongi egiten, ez dakit nola esan. Gustoko behar dezu izatea, eta bestetik ikasiz gero, nik uste asko ikasi dezaketela, argi dago. Baina nik uste belarria, esaten da, tener oído, belarria eukitzea garrantzitsua dela. Hori ere landu daiteke, baina nik uste euki behar dezula ere bai puntu bat. Nolakoa da Franekin harremana? Horren estu lan egiten dezue, harreman ona behar da? Bai, oso ongi eramaten gara. Eta azkenean tokatzen zaigu, ez? Ordu asko batera egotea, lan egitea, konposatzea, ze konposaketa lan hori biok elkarrekin egiten dugu, orduan ondo, biak oso buru gogorrak gara, biak ideia bat dakagunean, a muerte juten gara ideiaren atzetik, ez? Orduan askotan bai tirabirak sortzen diela, baina,
ulertzen dugu, ez, talde batean gaudela, iritsi behar gaila akordio batera, orduan azkenean ongi moldatzen gara. Batak besteaz ikasten duzue? Noski, bai, urte asko dira batera eta bai, eta ja ezagutzen dugu asko elkar, bakit berak baki nolakoa nahi zen ni baki nolakoa dan bera, orduan, bueno, horrekin jokatzen dugu eta ongi. Ja trukoa harrapatuta dakagu bata besteari. Musikaz bizi aldaiteke. Euskal Herrian, zaila da Euskal Herrian musikaz bizitzea, eta batez ere, 7 kide dituen talde batean baldin bazaude, ez, gure kasuan, adibidez, oin arte 8 izan gara beti, ez? Adibidez ez da berri txarraken kontua, ez? Berri txarrak Euskal Herritik kanpo ere egiten du eta horretaz bizi dira. Eta, hiru dira, alde batetik, beste ibilbide handia egin dute, apostua egin dute, ongi atera zaie, ez, atera dira. Guk ez dugu alako apostua egin, guk ez dugu atera gara, egon gara toki ezberdinetan jotzen, kanpoan, Euskal Herritik kanpo, baina ez dugu alako apostu seriorik egin. Ze hemen gauza asko ditugu, gure lanak ez digu uzten alako apostu potente bat egitea, ez. Baina aldi beren ez dakit pozik gaudegu hemen dakagun balorazioekin, edo, ez dakit, nik taldea ongi ikusten dut, hau da azkenean gure territorio naturala, Euskal Herria, eta ateratzen garenan eskertzen dugu. Baina bakarrik Euskal Herrian jota honetaz bizitzia zaila da. Egia esan, harrera oso ona daukezue eta gaztetxoen artean eta arrakasta badezue. Bai. Horrelakotean... Bai, noski, emate izu kriston... kriston subidoia, ez? Eta talde bezala oso pozik gaude. Baina, ez dakit, nik beti esaten dut. Kasu honetan, nire ustez, nire iritziz, garrantzitsuena dela zuk nahi dezun egitea. Esan nahi dut. Nik ez nuke sekula sortuko kantu bat o kantu batzuk jendeari gustatzeko edo arrakasta ukitzeko. Politena da, zuk sortzea, zuk gustoko dezuna, eta gero ikustea nola horrek arrakasta duen, ez? Edo jendeari gustatzen zaio, edo ez, egongo da denetarik, ez? Agian momenturen baten arriskatu dut gehiegi, ze agian hau, azken diska honetan adibidez, kantua, adibidez, infinituarekin kantua. Ez da zer ikusirik Sianek egiten zuenarekin, ez? Eta agian jendeari ez zaio gustatuko. Baina, egin nahi dut. Agian, justo horregatik ez garelako, edo ez garen ez honetaz bizi, permitetua altzara hori egitea. Eta esan dezakezu zergatik ez. Holtza gainean, alaia, nerbio hutsa zara. Bai. Kanpo, baita? Bai. Nik uste askotan eszenatoki gainera igotzen garenean abeslariok, musikariok ez orokorrean, askotan batzuk paper bat hartzen dute, ez? Nik esango nuke holtza gainean ikusten den zurine, eta holtza gainean dagoen zurine berdina dela. Noski bere gauzaz berdinak ditula, adibidez, egun super txar bat baldin badakat, holtza gainera igo behar naiz, eta enaiz egon behar den morros, obviamente. Eta horrein berdezu paper bat, eta hori oso ongi egiten ikasi dut, ez? Baina, eta gero, egun txar bat baldin badakat, eta behan, egon behar naiz, serio, barkatu eski ez dut hitz egin nahi, dena delakoa, ez? Baina, nahiko zurine berdina da, goian eta behan. Alaia, ez dakit, terremoto, gindia, bai, ez naiz geldirik egon, igual du gaixorik egon edo ez egon, askotan gertatu zait gaixorik egotea eta peina hor egon naiz superzentrauta, geldirik, ez dakize, tal, gero dano begira zurine ezin zara geldirik egon, eta la da, ez? Orduan ikuste azkenean garela nahiko berdintxuak, goian eta behan. Kaixo Jaione, eskerrik asko. Zurine Hidalgori buruz ari gara hizketan, zu nortzara? Bueno, pixukidea, bere laguna, bere lankidea, bere, ez dakit, momentu honetan bere bizitzako esparru asko betetzen ditut. Bai. Eta nola ezagutu zenuten elkar? Lanian ezagutu ginen, oindala, nik ez dut izan zala 2015ko uda,
kantu giro programan, neguan ni produkzioan lanian, eta bera zegoen aurkezle, eta hor ezagutu ginean, eta hau da, topera ibili ginean. Bueno, ez aurretik ezagutu ginean, horren aurretik 2014ko udan, uste dut, izan zela, casting bat egin notzan Zurinei, aurkeztu zen beste ETV-ko beste programa baterako, eta tokau jaten bera ikastina itxia, baina izan zen, justo ezagutu ginean, kaixo eta agur, eta ez da. Eta gero ja kantu giron benetan ezagutu nagoen bai. Eta nolakoa da Zurine lanean? Lanean ona, oso profesionala, oso arduratsua, gustatzen jako dana ondo ukitzia, eta bai egoten da asko bere lana zaintzen, eta gustatzen jako hori badana ondo eruatia, gehixen bat igualen kantu giro moduko programetan eta hola abestu bia da benian, eta hola horko gauzak asko zaintzen ditu, bai. Eta orain zertan zabiltzate? Oin gabiz irutsulo, eta batera gare bai, egisa esan uda aurretik eixau ibiligaz batera, ze nine bilen produzinuan eta bera zeuan aurkezle eta Isabel pertsonaia eitzen, eta bai jute ginean reportajeak eta grabatzera, eta ibiltzen ginean bastante geixau batera. Oin ja bera dago fikzinotako ataletan, eta ninago zuzeneko programan. Eta gutxi hau egotenga, baina bai gare irutsulo familia horren barruan sartuta. Eta Isabel eta Zurine zer daukate antzeko? Gauza gutxi. Adibidez Isabelei asko gustatzen jako fruta, eta Zurine Hidalgo ezin dau fruta ikusi. Adibidez. Baldu Zurinek grabatu baino lehen alako maniarik edo zerbait bitxirik egiten aldu? Ez dakit. Esnatzen danian, askotan, azten da olako soinu raruak ataratzen bere ahotz kordak eta berotzeko. Olako, ninago ondoko kuartuan da entzuten dutzate olako ariketatxuak itzen ahotza berotzeko. Baina grabatu aurretik, ez dakit, igual batzutan eta olako gauzak, baina... Eta etxean zer moduz? Etxean oso ondo, goiase urte bete ja bizitzen elkarrekin, eta sortu jaten aukera erak zeren bilatzen pixukide bat, eta hori aurretik ezagutzen ginean, geratu ginean afaltzeko egun baten, da gabize pixukide baten bila animatzen basa, eta ni momentuan ibergarakoa naiz, eta Donostin bizitzeko, eta ni momentuan ez nagoen planteatzen. Gero hasi nintzen pentsatzen duzena, eta zergaitxik ez da etorri nintzen, eta izan basoragarri. Pixukide baino lagun, ez da? Bai, ja pixukide baita, baina lagun minak, asko laguntzeko, eta beti hor gare, orduan, bai. Eta Zurine Hidalgo esianen dagoenean abesten, nerbio hutsa da. Etxean ere, horrelakoa da? Bai, egisa esan dauzka, igual bi estremuak esango, ez? Edo dago, berak esaten da moduan Lara Croft, ze dauka kriston energia pila eta dago hori esianen estenatokixan ikusten dugu moduan, ez? Saltoka eta indarrak egin da alde batetik bestera, eta batzutan esaten jatu gai Zurine geratu hartu arnasa eta poliki. Eta beste batzutan, danon moduan, gare nahi dugu gure etxean lasai egon, eta mas relax, ez? Orduan bai dauka pixka egunak eta egunak. Eta telebista, musika nola uztartzen ditu danak? Nik uste dut oindik gauza gehiago uztartzen ditxula, dago danian sartuta, eta benetan nik uste dut uztartzen ditxula benetan sinisten da belako, musikak berantzat bere bizitzako parte handi bat, esparru handi bat betetzen dau, eta telebista bada lana, dia proiektu berrixak berantzat, igual oindala urte batzuk ez ditxula aurre ikusten, baina gaur egun dela esparru handi bat hartu da bena, bere bizitzan. Eta nik uste dute bat dala bere pasioa, bestia da aukera berrixak, eta nik uste dut ez daukala inongo problema ikortan. Eta irakaskuntza ere hor dauka, ez da? Bai, egisa esan oin momentuan irakaskuntza dauka pixkat alde batera lagata, baina, benetan gustatzen jakona Zurinei umia dia. Eta hori adibidez irutsulo moduko saio baten umiekin harreman zuzena daukunak, ikusten da, benetan daukala olako doai berezi bat umiekin egoteko. Eta bukatzeko, esaiguzu Jaione, Zurine Hidalgo 3 hitzetan.
A ber, saia, galdera. Nik uste dut hitz gehiago biako zitzula, baina, bueno, maitagarria, energia hutsa eta indarra asko daukan pertsona da. Bai gauza positiboei aurre itzeko, negatiboei aurre itzeko, bai, indarra daukan pertsona da, eta indar hori beran onduan egonda transmitidu itzen dutzu. Orduan, energia, indarra, biziposa, bai, danetik. Ez da gezurritza sentitzen dudan guztia, ez da zugatik emango nukela nire bizia. Jakin ezazu inoiz gehiago ez dizut hutsik egingo, eta nire barruan izango zarela betiko, beti. Bueno, Zurine, musika gustoko dezula badakigu, baino zertxo bait gehiago ere jakin nahi dugu. Zaiguzu, zer dezu gustoko zure denbora librean? Albaldin badet, hondartzara jutea. Edo liburu bat irakurtzea, hondartzan albaldin bada, hori. Lagunekin bueltatxo bat emateko, non? Lagunekin bueltatxo bat emateko. Nik uste tokiak igual duela, ez? Konpainia ona baldin bada, tokiak igual du. Herrialde bat ezagutu nahi zenukena? Tailandia. Eta dagoeneko egina duzun bidai bat? Kuba, baino berrez jungo nintzateke. Hobi ikustera eta hobi bisitatzera. Mendia edo hondartza? Hondartza, bai. Eta herria edo hiria? Biek dazkate bere gauza onak, herria esango nuke. Txikia edo handia? Ertaina. Bizitokiak eman dezake bizipoza? Nik uste, zentzu batean, bai, baino ez dela garrantzitsuena, ez? Baizik eta zuk berezkoa ukitzea, o barrun eukitzea bizipoz hori, baino niri adibidez, itsasoa ondoan eukitzea kriston bizipoza emateit. Orduan, bueno, eragin bat euki dezakela? Bai. Eta toki hori berezia baldin bat zuretzat eta ez dakit, agian tokiak energia bat emate izu edo ez dakit zerbait berezia, bai egin dezaken ikuste. Lasai egoteko toki bat? Hauxe, Aiete, hemen Donostin, Aiete, eta jardin hauetan galtzea. Eta lasai eta ongi egoteko egoera? Nik uste bai bakarrik eta baita konpainian ere, bakarrik zu ondo zaudenean, eta gustora zaudenean zure buruakin, eta bestetik konpainian, konpainia ona denean eta nahi duzun horrekin egoten baldin bazara. Mito eta historioak gustoko dituzu? Sinesten dut gauza askorengan, bai mitoak, bai ez dakit, siniskerietan orokorrean, ez? Tradizioan eta aspaldiko istorioetan, errituetan eta horretan bai sinistetela orokorrean. Irakurtzeko liburu bat? Momentu honetan irakurtzen ari dudan hori, Ibiza Magika. Bai. Pelikula bat? Pelikula bat... asko markatu ninduen Titanic bere garaian, eta gogoratzen da aurrekoan lagun batekin egon nintzela hitz egiten, da orain buru etorri zaite lehenengoa Titanic, markatu zialako bere momentuan. Telesailerik ikusten duzu? Bai. Zein? Bai. Oin engantxauta nago Netflixekin eta pilo bat, azken aldian pilo bat ikusi ditute Stranger Things, Sense8, bueno, pilo bat. Momentu honetan nago a fuego telesailekin, bai. Musika talde bat? Baneria, esian, esangoet. Zure bizitzan ondoen pasa dezun kontzerturik? Wow! Ondoen pasa etena. Jo, eske, kontzertu bakoitzan mundu bada, baino... Niretzat berezia izan zen, Gasteizen eman nuen kontzertu bat, Foru plazan, txikitatik nera metxa zelako. Gasteizko Foru plazan kantatzea.
eta lortu nun. Eta kontzertuan nor gustatuko litzizuke ikustea? Nire lagunak, ze normalen ez dira etortzen, eta askotan emate izu alako urruitasun bat, baino aldi beren emate izu alaitasuna edo ilusia egite izu, ez, lagunak horre ukitzea. Sukaldari trebea zara? Bueno, ikasten ari naiz, eta etxetik alde egin nuenetik, ari naiz poliki-poliki ikasten, errezeta berrik egiten, baina, bueno, ez da nire pasioa ere ez, baina, bueno, gustoko dut gauza berrik probatzea. Ze leku du euskerak zure bizitzan? Gaur egun izugarria, ez? Ni egia da nahiko erdarara jotzen dutela, ez? Edo jotzen nula, esango nuke. Gaur egun gehiago erabiltzen dut, bai lanean, lagun artean gero eta gehiago, segunetan horekin, baino pisu handia daka, eta presentzia handia. Bai. Gizartearekin konprometituak izan behar gara? Bai, noski, zalantzarik gabe. Eta natura aski zaintzen aldugu? Ez dugu zaintzen, bat ere, ez. Gaur egun harremanak lantzeko modua egokia iruditzen zaizu? Nik uste lanketa handia egin beharko litzatekeela eta oinarritik hasi, haurrezkuntzatik hasi. Harremanak, sentimenduak, errespetua, nor bere burua maitatzea, hori guztia askoz gehiago landu beharko genukela txiki-txikitatik. Gaur egun ditugun arazoak ez eukitzeko. Zoriontsu izateko errezeta bat? Jo, izango banu, ez? Danoi banatuko nieke eta danak super zoriontsu izango ginateke, ez? Baina nik uste ez gehala ibili behar zoriontasunaren bila, baizik eta egun bakoitza bizi, egun bakoitzari alik eta jugo gehien ateratzea, eta nahi dezun hori egitea, ez? Zoriontsu izatea egunean egiten dezun gauza guztiekin, eta jakitea zoriontasuna ez dela, ez dakit, egunerokoan super zoriontsu egon behar garela, ez? Egongo dielako egun txarrak, egun onak, eta hori onartu eta horretatik ikasi. Eta Zurine Hidalgo 3 hitzetan. Ai, ama. Bizipoza, eromena eta musika. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.